Gaur egun, ebolaren birusak eragindako epidemia Afrika mendebaldeko zenbait herrialdetara mugatua dago. Baina azken asteotan, Afrikatik kanpo kutsatutako lehen pertsonak agertu dira Madrilen eta Texasen. Europako eta Amerikako gizartean alarma piztuz. Osakidetzako egoitza nagusira etorri gara Enrique Peiro epidemiologoarekin hitz egitera. Eskerrik asko Enrique guartatzeagatik, oinarrizko gauzetatik ikasteko, zein dira ebolaren sintomak, zerk pizten du infekzioaren susmoa? Sintoma klinikoei dagokienez, funtsezkoa sukarra da, sukar handia, 38,6tik gorakoa. Beste sintomen artean, badago buruko min handia izateko aukera, eta baita digestio sintomak ere. Hau da, gonbitoak, beherakoa, edo urdailesteetako ondoeza. Bestetik, sintoma hemorragikoak izan daitezke, asaldura hemorragikoak, eta gaitzak aurrera eginezkero, hainbat organoen hutsegitea gerta daiteke. Ze neurri hartu beharko lituzke demagun Afrikatik itzuli den pertsona batek eta sintoma horiek agertuko balitu? El factor esencial sería llamar al 112 e inmediatamente se activa bat bira deitzea litzateke funtsezkoa. Eta berehala abian jarriko litzateke osasun sailak eta osakidetzak prestatutako protokoloa. Lehenik eta behin, pertsona hori berme guztiekin eraman beharko litzateke behar duen laguntza eskainiko dion zentro batera. Ese transporte lo realizan profesionales de emergencias. Osakidetzako larrialdietako langileek egingo lukete garraioa. Langileak berariaz prestatu dira, beharrezko trebakuntza jaso dute, eta gainera, badituzte babeserako neurriak garraioa segurtasun neurri egokietan egiteko, bai gaixoarentzat, bai langilearentzat. Aukeratu diren erreferentzia zentroetara eraman eta gero, Donostiako eta Basurtoko ospitalei buruz hitz egiten ari gara. Hor, funtsezkoa da, ikertzen ari diren kasu hori isolatze gela batera eramatea. Zabalkunde arriskua ahalik eta gehien murrizteko baldintzak izan beharko ditu gelak. Hau da, balizko kontaktuak saihestea oso garrantzitsua da. Ondoren, konfirmatuko balitzere, ikertzen ari diren kasu hori ebola virusak sortutako gaixotasuna dela. Como enfermedad por virus de ébola. Zeintzuk dira une honetan ebola tratatzeko ditugun armak edo baliabideak? Al ser una enfermedad relativamente reciente, hay que admitir que existe un desconocimiento amplio. Nahiko berria den gaixotasuna denez, onartu behar da ez jakintasun handia dagoela. Gaur egun, ez dago, entsegu fase guztiak gainditu dituen tratamentu eraginkorrik. Baimendutako tratamentu eraginkor gisa onartua izateko. Beste gaixotasun batzuekin gertatzen den antzera. Beraz, aukera terapeutiko hori ez dugunez, eta txertorik ere ez dugunez, funtsezkoak dira euste tratamenduak, fluidoterapia eta transfusioak, hau da, galdutako likidoak berritzea. Bestetik, badaude zenbait suero, mundu guztiak komunikabideetan entzuteko aukera izan duen bezala. Funtsean, gaixotasuna gainditu duten pertsonen sueroa erabiltzeko ahalegina dira. Ze biziraupen tasa dauka ebolaren virusak? Lógicamente, esa tasa varía dependiendo del sistema sanitario. Oso aldakorra da. Logikoki, osasun zerbitzuen arabera, tasa hori aldatu egiten da. Horrekin esan nahi dut, gu zorioneko inguru batean bizi garela. Arreta zerbitzu aurreratua dugulako, eta baliabide asko ditugulako. Azpiegiturak, profesionalak, eta aipatu ditudan euste tratamendu horiek guztiak. Beraz, printzipioz, oso ezberdina da gure inguruan espero daitekeen hilkortasuna eta Afrikan gertatzen dena. Gaur egungo datuek, estadistika ofizialek, adierazten dute Afrikako agerraldi honetan virusaren hilkortasuna ia 50%koa dela. Baina esan behar da, ebola virusak sortutako gaixotasun honek beste batzuetan 80-90%ko hilkortasuna izan duela.
Epidemiologiaren ikuspegitik zein da gaur egungo ebolaren egoera? Bueno, pues la situación a nivel mundial es de una epidemia. Mundu mailan esan dezakegu epidemia izugarria dela Mendebaldeko Afrikan. Onartutako inpaktua 8.000 pertsona ingurukoa delako. Es una epidemia que tiene una afectación importante. Luego además que hau da, eragin handia duen epidemia da. Gainera, logikoki, alarma handia sortzen du gaixotasun berria delako. Baina gogoan izan behar da, garatutako herrialdeetan, gaur egun, kasuak noizbeinkako salbuespenak direla. Excepcionales y esporádicos. Posiblemente haya que centrar todos los esfuerzos en baliteke ahalegin guztiak jarri behar izatea sortzen ari den herrialdeetan, alegia Afrikan, epidemia mozteko, eta beste pertsona batzuk kutsatzea galarazten saiatzeko. Egoera berri baten aurrean gaude edo aurreko esperientziekin konpara dezakegu? Bueno, se puede comparar con experiencias anteriores porque se han producido alarmas. Beste aurreko esperientzia batzuekin konpara daiteke. Antzeko alarmak gertatu izan direlako. SARS, gripe epidemia jakin batzuk eta beste gaitz batzuk. Hau ez da egoera berria epidemiologiaren ikuspuntutik. Baina egia da, gaixotasun hau berria dela eta oraindik bere alderdi asko ez direla ezagutzen. Eta horrek, maila batean, justifikatzen du biztanleriaren ardura. Y eso justifica un nivel de preocupación en la población.